Ikasketa kooperatiboen ibilbidea gure ikastetxean. Sarrera fasea, 2011-2012 ikasturtea. Ikastetxeko prestakuntza proiektuko arduraduna berritzeguneko ikasketa kooperatiboko mintegian parte hartzen hasten da. Orokortze fasea, 2012 urtetik 2014 urtera. Irakasle klaustroa prestakuntza jasotzen hasten da berritzegunera joaten den irakaslearen eskutik. A eta B, dinamiken teoria eta pilotajea. Finkatze fasea, 2014-2015 ikasturtea. Ikasten kooperatuz ikasi programa ikastetxeko maila guztietan txertatzen da. A eta B eremua. Programaren jarraipena egiteko IKKI batzordea sortzen da ikastetxean. Irakasle klaustroa C eremuko prestakuntza jasotzen du berritzeguneko aholkularien eskutik. Maleta magikoaren esperientzia. Historia apur bat. 2013-2014 ikasturtean lehenengo OLH-ko gelan maletaren dinamika egiten hasi ginen. Tutoretza orduak euskaraz egiten genituenez, aurrek esperientzia hau euskaraz egiten zuten. Gure ikaslegoaren 60% baino gehiago etorkina da eta euskaraz mintzatzeko arazo asko dituzte. Hasieratik konturatu ginen aurrak ezer esan gabe gelditzen zirela ez baitzekiten esan nahi zutena euskaraz esaten. Eta orduan maletaren dinamikari buelta bat eman eta gure errealitatera egokitu genuen maleta magikoa sortuz. Esperientziaren azalpena, helburuak. Ikasleen arteko ezagutza bultzatzea. Euskarazko egiturak ikastea eta erabiltzea. Ordutegia, 15 minutuko saioak asteazkenero tutoretza orduan. Partaideak ikasle guztiak. Irakasleak emango dio hasiera jarduerari. Saio bakoitzean ikasle batek parte hartuko du. Ikasle bakoitzari txantiloi bat banatuko zaio, maletaren dinamika egiteko. Gidoitxo hauekin euskarazko azalpenak ematea erraztuko du. Haur bakoitzak tokatzen zaion asteburuan maleta etxera eramango du, nahi dituen gauzak sartzeko. Maleta horretan sartu beharko ditu. Gogoko dituen 2 gauzak eta gogoko ez duen gauza bat. Ondoren eta tutoretza saioa, baino astebete lehenago, irakaslearen laguntzaz eman zaio. Txantiloia beteko du aukeratu dituen gauzetan oinarrituz. Azkenik eman behar dituen azalpenen orriak etxera eramango ditu. Esan behar duena prestatzeko. Ikasle batzuk gidoitxoa buruz ikasten dute. Eta beste batzuk irakurri egiten dute. Ikaslearen euskara maila eta gaitasunaren arabera. Ikasleen txantiloia. Maletaren adibide batzuk. Ni Belen naiz, Rekalden bizi naiz eta 7 urte ditut. Nien pelutxe asko gustatzen zait. ¡Ze polita! Zaldia ere gustatzen zait. A ver, erakutsi, zaldia? ¡Ze polita! Bai. Baina kotxea ez zait batera gustatzen. A ver, ez zaizu gustatzen kotxeak, ez? Vale, oso ondo! But beyond where we should have gone, we went beyond where we should have gone.
Stuck between channels, my thoughts all quit. I thought about them too much, allowed them to touch. Rain down on me, waiting for things that never came. Shocking, awful thing to make somebody think that they have to choose. Pushing for peace, supporting the troops, and either you win or you lose. Une Garcia naiz, santutxu bizi naiz, eta zortzi urte ditu, etxeetik gauza ekarri ditu. Pluto Pampina asko gustatzen zaigu. Mind your manners, wave your banners, what a wonderful world that Donald Pampina ere gustatzen zaigu. what you've done. Who needs pleas when we've got guns? Who needs keys when we've got clothes? Baina princesa ez zait bat ere gustatzen. Where we should